Sí, a repetir, lo vi el otro día de la noche. Cada uno, supongo, se ha hecho un lote de lengua, y se ha hecho un lote de lengua, y se ha hecho un lote de lengua, y se ha hecho un lote de lengua, jatin de zazuen, gure aldetik, interesgarri egitzen zekula ikasleak, baina meia guztietan etorri egitzen da, eta nola baita zautzea, zer egiten dugun, zer da nosaran, zertara dedikatzen den, eta prebentzioa doan zintzen diren apur bat gure pausa, guk eduk emilik egin dezakaren da. Oman, hori horrela izanik, nendo teknikariek zuen irakaslekin batera zehaztu dituzte jasunak jauek, espero dut, aprobetsatzea, eta nahi dituzun galdera guztiak, edo dituzun zalantza guztiak, problemari gabe, altzatuzkua, galdetu horretarako daude, gaude, hobeto esan da, eta nire aldetik besterik ez. Antes de venir aquí, me levantéis la mano, ¿quién sabía algo, le sonaba algo, lo sabe? De los que estáis aquí. Todos. Todos. Al menos te dolía. Al menos te dolía. Bien.